à mettre en place des moyens de séchage pour vendre sur place ces légumineuses. Donc ça serait intéressant de... D'abord, arrivé à la intersection avec Ninsa, on a été en train de faire des occupations. La Fédération départementale administrative, bon, l'USAS, Isanis, Barcocheco, Kuma, in président, et à Ipatu Gunin, junta somaitetan, et à Chibioko, Kuma, junta Tugumates, et Ipatu Gunin, Arinka, Jean Hayen, Idorasteco, Arto, Jeheben, Gente Hanicek, Arto Bihi, Ostemetie, Bastien Arinka, Kalitatesco, Arto, et Ostias, Sumaitaldis, et Dohanichetan, Arto, Borchatu, Beita, Idorastian, bestalde hoai AOC-in dien laboientako, hartzainentako ebe kaie de charge kanbio horrekin kanpotik egiten ahaldien luzerne eta bestik ebe gugo gutigo behar da eosi eta ekonomiko aldetik ikusten dela luzerne hoaiko presioa berreunte berroita hamar rotona bada arrinkua handi bat zen eta guk saltzen dugun hatik huk ezpeitia ber maniala espetit berbidea jarraikiz, ordin bada arrinkua hanitz alde hortaik, eta junta hoitan elkitzen zen arrinkua, laboier, autonom izatia jan haietan. Aspalditik egitutzu Sibiuan, herri karguan, egurra nula baliatzen ahaldugun, zen eta baita oihan pribatu aski eta haikiran zer energi egiten ahalden oi eta petrolan eta gazan arranplazatzeko. Baduzu eta eskola bat behotuik behitateke boa energi eraiten zurek ilan. Eta horren, egin dutzen horren ondua menak ilan, zatekin ez dahal ekarten beste kolektibitatear, bai behotzeko, bai hurran egiteko, perforzu hurdeun egiteko, eta zentak ez, belhar, eta raiten bezala belhar edo harto, edo zentako ez, eguren idorazteko, plaketen idorazteko, zurretik energien egiteko. Uste laboiek aiza abiatuko dien benalde, zen huai hau dela perioda zinez komplikatu da, mundok behar du kaso egin beinvestizamentiar, eta nik ez dituzte alde hortai abiatuko den. Bena bestalde, herri alkarguak eta abiatzen balin bat eta behalde sofaz, unitida xaloar derako bat zur plaketan egartaz eta ikusi dugu kooperatiba agrikolae interesatu itzela eta bazila harto idorazteko proiektu bat. Nik uste dut alde hortaik abiatzen balin bada ebe laboaia gu aiza eta ezerraikiko dugu sistema hoi. Eta hau dela laboaia izaten ahalgia eta zur egur saltzare, hau dela. Ordein aldotaik guk interes dugu eta abia dadin. Hanitz jente ikusten duzi eben, zen eta bai herria alkarkoak eta bai ZRPF delakoak baliatu beti arrasti hau edo menbento hau ben ekonomia plagintzan eta energi renouvelable delako hoitan sartzen beita plagintza hortan sarrazteko, jente bildu dien.
gira oianen zur businkatzeat plantatori. Bi anaien artean hoian 21 hektara oian badugu, ordean bon, berogailia masatziko dugu gure zur xeinkatia ekilan. Eta etxakien ementuaz, zur xeinkatia bai saltzen aldukegu. Hemen bagua da bakarrik, zen eta bagua baita gutienik liatua dena zur gintzan, berogailien erabiltzeko parada badugu. Hemen xeinkatu ondoan ezartzen dugu eta atrepe batetan estokatua. Eta gero hangarpe, estokaxe hartarik ezartzen da silo batetan eta berogailu baten martxazteko. Bena, da, guretako estokatu hartarik landa, eran nahi behita bi hiru lau hilabete gurean, saltzia, nune behitia, berogailiak, plantatuerik jadanik, bada, merkatu bat hasten da sortzen.